Goizeko 3:04 pronostikoak hautsi Zabalak eta Martijak 22:15 irabazi diete Elordi eta Zabaletari Bilboko Deportibo pilotalekuan binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 8. jardunaldiko bigarren norgehiagoka izan da gaurkoa, eta aipatu bezala garaipena Naiarakoarentzat eta Etxeberrikoarentzat izan da. Gogora ezagun aurreko jardunaldian Elordik eta Zabaletak galdu egin zutela Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka, aldiz galdu egin zuten baita ere Zabalak eta Martijak Eibarko Astelena pilotalekuan urteberri egunez Laso eta Albizuren aurka. Honen bestez, bi bikoteak oso egoera antzekoan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta aurtengo binakako txapelketa zerbait ari bada izaten, oso parekatua ari da izaten. Eta, hasiera batez ere Aitor Elordik sekulako erritmoa sartu dio jokoari. Txapelketa bikaina jokatzen ari da Maiabiako aurrelaria, batez ere bolea ze eraginkortasun handia edukiz eta azpitik jotako pilotetan ere min handia eginez aurkariari, baina berehala erreakzionatu dute Zabalak eta Martijak. Julen Martijak atzean sekulako bermea eman du, zementua, baino gogorrago aritu da atzeko kuadro horietan. Okerrezpanago ez du pilota bakar bat ere galdu Etxeberriko atzelariak, eta horrek bide eman dio noski Javi Zabalari egin duen erakustaldia emateko. Haze partida jokatu duen beste astebetez Javi Zabalak ikeragarriko pilotaria da, baina ahala edukitzeaz gain aurrean dituen baliabideak ere ikeragarriak dira. Aurrekoan esate baterako Eibarko Astelenan dejadaz sekulako tantoa egin zuen, eta gaurkoan alako magina bat ere egin ditu, eta gainera Zabaleta erabat aidean ibili dute. Bai Elordi eta bai Zabaleta aidean ibili dituzte. Pentsa, 3-0 aurreratu dira, eta gero Elordi eta Zabaleta, eta gero 12-6. Barkatu 3-2, eta gero 12-6 Zabala eta Martija aurretik hori bai. Tanto hau ia guztiak oso landuak izan dira, gainera horrune batean Jose Javier Zabaletak zorionez ez zuen deus zapatillak aldatzera joan da, baina aldageletara sartu da. Hor ere beti ozteko eta probabilitate handia egon ohi da, baina ez, hain justu ere kontrakoa gertatu zaie Zabalari eta Martijari. Atzean Julenek bermea eman du, eta gainera aurrean aukera izan duenean astindu egin du, eta Zabalak bere nortasunari eutsiz aurrean sekulako protagonismoa izan du, ezkerrez ikeragarri luzatu du pilota, eskuinez eman egin dio, eta partida bikaina osatu du. 18 eta 9 iritsi dira bigarren etenaldi horretara, eta egia da, azken momentu horretan, azken une horretan, Jose Javier Zabaletak apur bat maila igo duela, pilotari gehiago eman dio, gehiago kendu dio Zabalari, eta hor egon dira une batzuk Javi apur bat jokoan sartu ezinik edo ibili denak, eta Juleni apur bat lanak gehixeago pilatu zaizkionak, baina hala ere eurenean jarraitu dute, eta azkenerako 22-15 amaitu da norgehiagoka. Garaipen oso garrantzitsua Zabala eta Martijarentzat gaurko hau, bigarren itzulia ongi hastea beti funtsezkoa da, eta aipagarria esan bezala Naiarako aurrelariaren norgehiagoka, baina batez ere azpimarra berezi bat egin nahiko nioke Julen Martijak egin duenari. Ez da atzelari jotzailea, ez du kolpez hautsiko, baina oso pilotaria da, tantoak beti gogortzeak ez diona bat ere axola, eta aurrean pilota hartzen duenean erki baliatzen du, ezker horman sartzeko gaitasun handia du frontiserdian jota, eta benetan berme handiko atzelaria da Julen Martija, eta gaurkoan hori ere erakutsi du. Honen bestez, une honetan Elordi eta Zabaleta 4 punturekin geratu dira,
eta 4 punturekin, sailkapenean berdindu egin dituzte Zabalak eta Martijak. Gogoratu, Zabalak eta Martijak 22, Elordik eta Zabaletak 15 Bilbon.